Laboral kutxaren eta mundukideren eskutik Euskal Herriko 11 gaztek Ekuadorrera bidaiatuko dute irailaren 6tik 24ra bitarte. Ekuadorreko Amazoniara hain zuzen. Baina ez da bidaia arrunt bat izango, bidaia solidarioa baizik. Eta guri inbidia puntua sortu digunez, bidaiaren inguruko xehetasunak jakitera hurbildu gara. Enara Ruiz de Egino, zu antolatzaileetako bat zaitugu, bidaia solidarioa diogu. Baina zer da zehazki bidaia solidario bat? Bueno, bidaia hau elkartrukian oinarritzen da eta ba askotan bidaia solidarioa esaten dugunean ulertzen du ba eskola bat eraikitzera, edo nekasari laguntzera jungo gala, baina ez da hori bidaia honen planteamentua. Bidaia hontan ba Euskal Herriko 11 gaztek, Ekuadorko 3 gaztek eta mundukideko bi kooperantek talde bat osatu eta Ekuadorreko Amazonia ezagutu eta bertako komunitateekin bizitzeko aukera izango dabe. Esperientzia honen bidez, Ekuadorreko errealitatea ezagutu eta gure eguneroko ekintzak errealitate horretan, ba, bai ekonomian, ero inguru giroan, kulturan zer eragin dauken, ba, hausnartzera gonbidatu nahi ditugu gazte honek, eta ba, hortik gero, ba, euren ikusitakoa eta ikasitakoa gure gertuko gizartera ba, gerturatzea. Eta bueno, ba, gunaiko ginuke gizarte eraldaketan eragiteko balio izatea, baina bon, igual hori eurei, bueltatzen dienia, galdetu beharko zen. Hori da, bertan ikasitakoa gero hemen aplikatzea, ez da? Hori da. Eta Ekuadorrera joango diren 11 gazte hauen artean badira debagoiendarrak ere. Horien artean Ainara Bordes Arrasatearra. Ainara, nola eman zenuen izena bidai hontan? Bi aldiz pentsatu gabe izan zen, hausnartu behar izan zenuen, nola izan zen prozesu hori? Ba, nahiko kuriosoa izan zen, ze ni kanpoan bizinaz, baina nera itxak jaso zen panfletua etxian mundukidena eta kaja laboralena. Eta ba, behalin zoztan WhatsAppetik. Eta momentuan pentsena, bueno, 30 urte da limitia, nik beti guztau izan jaten gauza izen da, kooperazioa, eta botakot, ez da botakot, eta pentsauarik, izen zen, ba, formula iso bat betetzia da, botakot, eta ikusiko, ba, berze urteten da, eta holaxe, eta, bueno, onain, ba, noia bixarra, zike, azkenian urten zen. Gaina ez da, inerreza aukeratua izatea, ze okerrez banago, 1400 bat lagun aurkeztu die, eta 11 soilik izan zeatea aukeratu. Bai, nik enakien zifra, 1400-ena, egiz izan ez dakit, ni ba, botan nagoen eta entrevistara heldu nintzen, gero gainera komentau zostian aztazkenean entrevistaitzeko ofizinetan, eta horria komentau behar izan nontzien, baina zini esna, sarrasaten bizioen. Eta, bueno, eman sustien bebai, eskaini sustien aukerak itxeko Skype-etik taulan, eta azkenean, ba, ez dakit errezago, ez dakit zela izan da, baina on, hemen txen nago. Azkenean bazoaz. Ze espero duzu bidaia hontatik? Bueno, lehenengo, ba, kriston esperientzia uste dut izango dela. Eta, bueno, alde batetik, bai hauko gogoa ezautzeko Ekuador, sekula egon bari nau, eta uste dut, bidaia hau dela espezialki politxaz, ezagutuko dugu bertako jendia, bertako herri indigenak, eta beste bizitzeko ikuspuntu bat, ez? Ikustia, ikastia euretatik, eta elkartruke bat egotia. Amaika izango zeate, beste taldekideren bat ezagutzen duzu edo hori baita sorpresa izango da? Bueno, ezagutzen ditut ja, ze euki genuen kurso bat. Derrigorrezko kurso bat, ba, apur bat mentalizatuta joateko, ba, ze errespetuan aldetik eta kulturan aldetik, zertara goia zen, zerrin bioenan, eta olako gauzak ba, ezautzeko, bakuna kontua be bai. Orduan ezautu ezautzen ditut, baina egun batetik. Baina bueno, oso talde politxa, emuten zan behintzat, hasi que... Osando. Baduzu beldurren bat edo zerbait, atzeraka egiten dizun zerbait edo Ainara edo... Ba, ez, atzeraka, ez, nire preocupazio handi zena da, tontakeri bat diela, moskituak, baina eske tontakeri bat da, baina, karo, Amazonas eragoia zenez, ba, ba hori, ba, erosiot espraia, pulsera bat, baina niri beti ataketan duzti moskito danek, asike, baina, bueno, hori tontakeri bat da, asike, ez, bestela goguekin. Bidaia ezberdin bada, Ainara, bidaia solidario bat, bertan ikusita ikasitako, gero eguneroko bizitzen zertarako balio dizula, balioko dizula, espero duzu. Ba, bueno, alde batetik uste dut ikasiko dugula asko beste balore batzukin bizitzen, ez? Gu igual eguneroko estresian bizi gara, edo behintzat ni, ez? Nahiko estresauta bizinaz. Eta uste dut, aportauko duztela beste biziera bat, edo beste mentalidade bat, ba, azkenian laguntzen dutzula be bai, ba, relativizatzen dana, eta bizitza beste ikuspuntu batetik ikusten. Uste dut, egunerokoan horrek alduztela lagundu dexente, bai.
Eta ekimen berarekin iaz Kolombiara bidaiatu zuten 9 gaztek. Eta hoietako bat Josu Ugarte Bergararra. Josu, kontatu iguzu, nolako esperientzia izan zen? Ba, esperientzia gizi zen pentsautakoa baino bia. Gu pentsatze ginoen igual jongo ginela pixkatola bueno, betiko bidai solidario onteiko bat izango zala, baina gizi zen gauza asko ikusi ginuzen, bertako realia desautu, jendeakin kontaktu eki orduan asko disfrutago ginoen. Zein izan zen egin zenuten ibilbidea edo, bertan? Bueno, ibilbidea izan zen lehenengo Bogotan hasi ginen, hiriburuan, bertan hiriburu ikusi, eta gero junginen Nariñoko eskualdera edo provintzia, eta bertan mendi zonaldian eta ba, bertako nekazari lurraldiak eta bisita ginen. Deigarriena edo egin zitzaizuna, bidaia hortatik? Bueno, igual esango nuke bertako jendiak itxe zuzkun harrerak edo bertako jute ginenean oso ondo hartze gintzuen, erlazio estua oso jatorra ziren gurekin eta beti ziren prest dana emateko guretzat. Aurten Ekuadorera doaz, bidaia hontan dihoazenei, gomendioren bat edo emango zenieke? Bueno, disfrutatzeko topera. Fogei egun inguru dira, naiz eta kainerua da, ba, goizeko 6-7 esantuko dira eta gabera artez dira ora jungo, baina aprobetsatzeko, begixak ondo zabaltzeko eta hori, orokorrean hori. Asko ikasi zenon, Josu? Bai, ikasi igual bertako guk dauzkon gauzak geixo baloratzen, eta bai, deigarri zein jaten eurak nola baloratzen zeben, bai, eren lurra, bai, eren kulturia, eta euren inguruan zeuken dana. Batzutan igual guk ez duna baloratzen. Eta itzuliko zea Kolombiara? Bastakit, ez ditzake gizkiongo gizizan, baina, bueno, bueltau ezko igual Kolombiako beste zonalde batea, baina etzan gizkiongo.